Kaixo, bide honetan asintoten azken kasua ikusiko dugu. Asintota zeiarra. Pizkat kostatzen zaizue askotan, baina ez dauka zailtasun handirik. Hori bai, aurrekoak kontrolatuta izan behar dira hemen ere. Gehien bat, limiteen kontua, hau da. Asintota horizontala ikusi genuenean, nola kalkulatzen ziren limiteak infinitora doazenean, hori ere hemen erabili beharko dugu. Beraz, ez bali moduzue bideo hori ikusi behintzat limiteen zatia. Eta guazen bai orain gure asintota kalkulatzera. Asintota zeiarra dagoen edo ez jakiteko trukotxo bat erakutsiko dizuet. Lehenengo gauza, asintota horizontala ez da egon behar. Asintota horizontala baldin badago, ja ez dugu jarraituko zeiarra egitera. Eta zeiarra bakarrik egongo da gainera, goiko maila denean bat handiagoa bekoa baino. Hau da, baldin badaukagu berbi goian berbat bean, edo baldin badaukagu izaber hiru goian, zati izaber bi bean, izaber lau zati izaber hiru. Hau da, goiko maila bekoa gehi bat. Kasu horietan, asintota zeiarra egongo da. Bai? Biera daude kalkulatzeko. Hemen bat ikasiko dugu. Gehiena erabiltzen dena, naiz eta igual pixkat zailagoa izan. Zuzen bat nola den, asintota zeiarrak zuzenaren ekuazioa jarraitu behar du. Hau da, izango da, I berdin M isa gehien. Eta orduan egingo duguna da, M eta N kalkulatu. Horretarako formula hauek erabili behar dira. M izango da berdin, limitea isa infinitura doanean, funtzioa zati isa. Eta zenbaki bat eman behar du. Eta ja zenbaki hori daukagunean, N izango da berdin, limitea isa infinitura doanean, F isa, ken M aurrean eman diguna bider isa. Orduan, hasiko gara M-rekin. M izango da berdin, limitea isa infinitura doanean, gure funtzioa dela bi sakarratu zati izaken bat, zati isa. Zatiketa hau eskalera hau daudenean, hau da zati izaken bat bezala, zati isa, zati bat, egiten dena da eskinetakoak biderkatu eta gora, zuek nahi duzuen bezala egin, baina hau bider hau goian, bi sakarratu, bider bat, bi sakarratu goian, zati, erdikoak behan. Izaken bat bider isa, behan. Hau da, limitea, hemen eragelkitak eginda, isa infinitura doanean, bi isa berbi, zati, isa bider isa berbi, ken isa. Bi isa berbi, zati isa berbi, ken isa. Eta honek ematen digu infinitu zati infinitu. Baina maila berdina dutenez, asintota horizontala dagoen atalean dauden limiteak ikusiko duzue, maila berdina dutenean koefizienteak zatitzen direla. Hau da, bi, eta hemen ez dago ezer, bat. Bi zati bat, hau da, bi izango da gure M. Eta ja, hau daukagunean, joango gara N kalkulatzera formula honekin. N izango da berdin, limitea isa infinitura doanean, gure funtzioa dela bi sakarratu zati izaken bat, ken M bider isa. Hau da, bi isa. Honen guztiaren limitea egin behar dugu N kalkulatzeko. Hemen eragiketak, pizka kostatzen zaizu, ez dakit zergatik. Egin behar dena da, hau da zati bat bezala, da MKT egin behar dugu hemen, orduan. Baina ez da MKT oso zaila, izaken bat. Eta baten artekoa da, izaken bat. Orduan, lehenengo zatiak izendatzailea baduenez, bi sakarratu. Ken, eta orain izango zen. Izaken bat, zati bat, izaken bat. Bider bi isa, bi isa daukagun bezala, bider izaken bat, izendatzailea. Berdin, eta ja orain, eragelketak jarraitu eginez, limitea isa infinitura doanean, bi sakarratu, ken bi isa bider isa bi sakarratu, minus bi isa bider minus bat, plus bi isa. Guztia
zati izaken bat. Eta hemen, hau gertatuko zaizue beti, bestela gaizki egin duzue. Izakarratuak joango dira, eta geratzen zaigu bi zati izaken bat, limitea izango zen infinitu zati infinitu, indeterminazioa, mailak berdinak dituztenez, bat eta bat, maila bat eta maila bat, koefizienteak zatituko ditugu, hau da, bi zati bat. Ere, bi ematen digu. Orduan, M ere bi zen, hori kasualitatea da. Gure gure asintota zeiarra izango da M zela bi isa, gehi N dela bi. Eta hor ja edukiko genuke gure asintota. Marraztu nahi izan ez gero, zuzen bat denez, taulatxo bat egin behar da. Bi puntu eman, izari adibidez, 0 ematen baldin badiogu, ordezkatzen dugu, bi bider 0 gehi bi. 0 gehi bi, bi. Eta isa bat denean adibidez, bi bider bat gehi bi. Bi gehi bi, lau. Hau marrazteko, isa eta i. Isa 0 denean, i bi, bat bi, gutxi gora bera. Eta isa bat denean, i lau, bat bi iru, lau gutxi gora bera. Hortik, joango da, gure asintota zeiarra. Eta ja hor edukiko genuke, ja hemen edukiko genituzke asintota guztiak ikusita. Gero ja, nahi baldin badugu funtzio bat adierazi eta bar, ikusi behar dugu nondik doan, eta bar, eta horrekin ja guztia edukiko genuke. Hemen usten dutigu ja asintotak, eta hurrengo bideoan elkar ikusiko dugu. Asko ikasi, gero arte jo.